Euskal Herrian ez daudela bakarrik erdarak eta euskara ez. Bestelako hizkuntzak ere baitu jendea konturatzen ari dela hizkuntzen kudeaketa bat egin behar dela. Euskalgintza, esango nuke heldu dela ondorio horietara eta gutxinaka administrazioak ere horreta datoz. Esango nuke Gasteizko udalak esate baterako asmatu duela munduko hizkuntza gutxituen kudeaketan alde egiten, eta uste dut hurrengo urratsa izango dela Gasteiz bertako hizkuntza gutxituen kudeaketa egitea. Beraz, bai, gutxinaka bagoaz denok ondorio berdintsuetara heltzen, eta egia esateko uste dut datozen urteotan kriston lana dakagula, baina oso lan polita izango dela, uste dute. Gizarte moduan batuko gaitun lanketetako bat izango dela.